Kiki Amonarriz, abenduak 3 ditu, San Francisco Xabier eguna, Nafarroa Garaiaren eguna eta Euskararen eguna. Zergatik behar du Euskarak egun bat? Egoera aulean dagoelako eta bisibilizatzeko, agendaren erdigunera eramateko ongi etortzen direlako egun horiek, ez? Eta noiz sortu zen egun hau egiteko behar hori, zer dela eta? Hau gerra aurretik sortu zen, 1930an Eusko Ikaskuntzak sortutako eguna da, gero gerra etorri zen, eten handi bat egon zen, eta hau bakarrik atzerrian ospatu ahal izan du zen, Euskal Herritik kanpora, baina 1985ean nolabait Euskaltzaindiak eta Eusko Jaurlaritzak hartu zuten egun hau ere euskararen egun ofizial bezala, eta gaur egun esango genuke edapen handia izan duela eta abenduaren 3 gelditu dela, ikastetxetan, herrietan, zer egin beharra dago euskararen inguruan. Nire gogoa litzateke ez dadin egun folkloriko bat izan, hausnarketarako eta aktibaziorako egun bat baizik. Gaur egun ere etorriz, nola ikusten duzu euskararen egoera? Txuri-beltzean, koloretan? Nik koloretan ikusten dut. Eta koloretan ikusten dut sekulako poza ematen dielako ikustea zenbateko egitasmo, zenbateko ekimen, zenbateko gogo, zenbateko ilusio, zenbateko aktibazioa daukagun herri honetan. Ez ginen ontara iritsiko hori izan ez bagendu. Eta hori kolore askoko ilusioa da. Ezagunak egin zaizkizue irudi hauek, ezta? Korrika, lekukoa eskurik esku, herririk herri, Euskal Herri guztian barna, lotaragoaz, eta badakigu norbait dabilela hor, herriren batean, txipi-txapa errebidean, korrika, ze polita izaten, ezta? Akordoiten naiz, lehenengo korrikak oinatin urten nebela. Eta akordoiten ez bai, tremendako igualdi txarra nebela, eta makina kilometro edurpedian ingituan. Hoi akordoiten naiz, ondo akordoiten naiz horrekin. Baina arriskuak baditugu, beltza ere hor dugu, eta horrek oso alerta jarri behar gaitu, eta nik uste dut oso garbi dugula, bidean aurrera egin dugula, aukerak baditugula aurrerantzean ere aurrera pausoak emateko, baina arrisku handiak ditugu. Eta beraz, klimaren inguruan alarma piztu den bezala, hizkuntzen dibertsitate galeraren inguruan ere mundu mailan alarma hori piztu beharko litzatekela. Eta guzti hau askotan enfokatzen dugu gaztei begira, aurrei begira, baina gainontzekok ere zer egiterik izanen dugu, ezta? Horrela enfokatzen dugu gu ja zaharrak garelako, hori bistan da. Gaur egun aurrek eta gazteek, helduok eta zaharrok baina euskara gehiago dakitela eta gehiago egiten dutela, hori ezin dugu sekula asko. Aurrek ez dute euskaraz egingo, guk euskaraz egin esaten diegulako, baizik eta ikusten dutelako, beren inguruan dauden helduek, gurasoek, monitorek eta senidek euskaraz egiten dutela. Garai batean oso simple esaten ziguten hori gure aurrekoek, ejemplu hona eman.